Pues hemen gaude ze, bira, normalean azkeneko urtetan pentsioak igotzen dituzte KPI-ren arabera urtarrilan. Baina urtean hasi ziren, baina, klaro, UPN, PP, Junts eta Vox horren aurkatera ziren. Aieri itzaile inporta, jendeek gutxi kobratzen duenak, ez kobratzea ulertzen. Orduan horregatik atera gara, eskolerkidegoan atera ziren larun batean, eta gu gaur atera gara kontzertzatzea eta gero. Orduan, eta garraituko du horrekin, dena dela oso pentsio batzuk oso bajoa dire, eta orduan pentsatzen duguna da imerduna gobernuak, esan nahi dut, gelitzu da, Madriko gobernuak ez du hori, orduan momentu ez dakigu zer pasatu behar duen, baina pentsatzen dugu aterako dela KPI-na. Orduan, eskatzen duguna da, legez onartzea urtero pentsioak KPI-ren arabera igotzea. Ze, klaro, bestela ezin dire egon pendiente, ze partido politiko eta ze propaganda egin nahi duten beraien artean. Oain martxoaren 17 egingo da sindikatuak eta egingo dute greba, orduan eskatzen dute gutxiengo pentsioa 1.500 izatea, eta guk ere eskatzen dugu hori. Eta zer, oain igo dute Madrid, Estatu Espainolak igo du pentsioa 1.200 inguru. Baina horrek esan nahi du, hori egokitu behar da, bakoitzan ze autonomian bizi garen. Adibidez, konbeniok langileenak ere egiten die segun eta ze lekutan zauden. Ze bizimodua ez da berdina. Nafarro askoz garestioa da beste komunitateekin konparatzen badugu. Orduan behar dugu hemengoa, bertakoa. Ulerte 1.500 ez gutxiko.